Isabel naiz, Labeko Nafarroako administrazio publikoetako arduraduna. Sarri askotan entzuten dira sindikalistak ze ondo bizi diren bezaloko topiko itxusiak, eta hauteskunde sindikaletan garai honetan nik topiko horiek desmontatu eta Labeko militantzeari merezi duen aitortza egin nahi diot. Sindikalgintza ez da erreza. Dedikazio orduengatik, baina baita delegatuok asumitzen dugun ardura mailagatik ere. Gainera, Labeko militanteen kasuan, berehala igartzen da noraino konpromisoa duten. Noraino daude borroka guztietan. Noraino sinesten dugun langile borroka eta borroka sozialengan. Langile borroka eta herri borroka oro, bata bestearen segida direla eta noraino inplikatzen garen guztietan. Diskurtsoa gauza bada, baina praktika da benetan definitzen gaituena. Bai persona bezala, bai militante bezala. Eta alde horretatik Labeko militantzia altxor bat da.